Zonak erabakizek hartuko doguzen pertsonak erdigunin. Politikari, demokraziziari bere benetako zentzuen, bueltau, hori da enbi dauena, erritxarrekin batera, ez erritxarren txako, erritxarrekin batera. Dana erabaki nahi dugu, dana aldatu alixateko, dana hobeto egin alixeteko, eta horretarako berme politiko bakarra argi esan bida Euskal Herria Bildu dala. Euskal Herria Bildu sendo bat, izango dalako garanti politiko bakarra urrengo hilabete, urrengo urtiotan erabakitzeko eskubide hori praktikan ipini alizeteko. Eta hauteskunde klabik diz, bai. Bizkaiza barrize bidogu, bai. Alfombrak altzauko guz horretarako leizuek zabaldu, hasi garaia eitzen, jarraitzuko dugu, eta batez be ipar modure biztanle guztizen onura ipiniko dau EH Bildu. Baita, Bizkaiko batzar nagusietan be bai. Amaitxu da maletinen sasoie. Amaitzen hasi bida bentzek. Dudaripez, aldaketa ekarriko dugu, eragingo dugu, eraikiko dugu danon artin, eta EH Bildugaz benetan herritxarrok izango gara garaile. Beraz, gora herritarron boterea! Amen, erromatorren imperiupe jauzi egin, hemen betirako ez dau esebe, eta hemen Nelson Mandela berak esate ban modun, danak emoten dau ezin eskue, eitzen dan arte, ezina ekinez egin eitzen da. Eta benetan lortzera goiez Bizkaian be aldaketa politikue, eta hori Euskal Herria Bilduti lortuko. Leinuga, benetan, erritxarrakin batea udal politiki garatzen. Gauza gain joz, eta eina zikazten dan lez, ba horretan ebliga lagurti. Guken jo, gure biharra, gauza ginta dauz galdanek eta onduen eta erritxarran parte hartzen dan lixenaz etxe, eta hon ba, Josu haide beren taldia itokako hakue, baina horretako eonen bigaz, da horretxatxik alegin emirbeo gupentzarren errez dela ez talako hain errez, emirbeo biharra, eoteko eta oteko EH Bildu nixenin, ondarruko udala eta ondarruko erritxarra gidakora ben udal gobernu potente bat. Hor ikusiko zenduen, egunde hogetiru neurri lau ataletan, lau atal nagozizietan banatzen duela, ero proposatzen duela. Horrei danotiz, azken baten, zuen artin, ero herriko jentin artin, proposatu dizen gauzak. Eta zetako horri nahi dugu, ba, aldala, herri justo eta solidarizuagoa eitzeko, etxen juteko. Egun dugu tirun neurri zehaz proposatzen dugu, herritxakin batea, beste egun dugu getiru ondarru bat obi etxeko, eta obi etxen juteko. Herri programan azaldu de, baina nahi dugu zuzenin hemen bebai esan EAJ PNV-i. Badaki hau, gauza askotan eretxi desberdinatak hauela. Ba, orduan, gu proposatzen dugu, eretxi desberdinatak hauzen gauzetan, ba, bakotxak aldaben mailan, ba, jarraitziak erla, beran bidin. Baina, badakau baitxe, herri mailan, beste gauza asko, danok nahi duena. Eta ziurgaz, ba, gauza askotan batuko gazena. Eurak eta guk. Aurrera bolie, dano batea errisa zabantin, gora ondarru eta gora EH Bildu.